bai izaten da, baina kasu honetan, benetan sinisten duzue oso berezia dela guretzako hemen egotia. Da como una especie de viaje en el tiempo, ez dakit, falta da Regreso al Futuro kotxea. Nik Sarobetik irten nintzenetik, konkretuki ni inoiz egon gabe nengoen hemen. Eta ez dakit zenbat aldiz gure artean aipatu dugun Sarobe hitza. Ehundaka. Entrevistatan, baina gaitia gure artean, ez? Gu hemen ezagutu ginalako, eta ez, bate bestek, bueno, Jose Mari eta Xabi ezagutzen zian unibertsitatetik, baina bueno, nik ez nituen ezagutzen, eta hola ginen asko, ezta? Eta gero hor pixkanaka, bueno, juntzan, nolabait holako, ez dakit, konplizitatea sortzen urtean zehar, ikasturtean zehar, eta horregatik, guretzako, ederra da benetan Saroben ia 20 urte eta gero, gure pelikula bat aurkezten egotia. Eta, bueno, espero dut, baita pixkateo saiatzea behintzat transmititzen, sentitu dezakegun hori. Eta, hoxe, beste barik gero hitz egingo dugu kolokioan pelikulai buruz, baina, bueno, pasako jone lagunei, hitza. Esan duzu, ia 20 urte, ez 20 urte. Ze bai, ze justo etorri ginen, 1999an, eta oker ez banago 2019 da, orduan justo 20 urte dira. Eta hortaz aparte, ni hortaz ez nintzen gogoratzen, baina justo orain gogoratu didate eta aretoa ikustekoan, gogoratu naiz gure lehenengo kortoa, nahiz eta gurea ez izan, baina guk zuzendutako lehenengo kortoak pantaila hontan ikusi zirela. Orduan, lehenengo aldiz pantaila handian hemen ikusi ziren guk egindako zerbait, ezta? Eta horrek ere berezi egiten du. En la película estamos nosotros, que por cierto no lo hemos dicho, José Mari Goenaga, el tercer guionista, no, el tercer director no está porque, bueno, teníamos que estar en Madrid y le hemos mandado a él y se excusa, es que estamos dos, es lo bueno de ser tres directores, pues que podemos estar en diferentes sitios a la vez, pero bueno, a él también le encantaría estar aquí. Pero aparte de nosotros, está Xabi, obviamente, el productor de la película, pero también el co-guionista Luiso Berdejo y gente que por una cosa u otra también está en el mundo del cine, como Jon Serrano haciendo efectos especiales, que también, estaba aquí, estudió aquí, Mikel Serrano del equipo de arte, Alasne Amestoy e Iñaki Díez del equipo de sonido, Iván Apalategui, entre los eléctricos, bueno, un montón de gente, ¿no? En nuestra película, pero en otras muchas películas también están trabajando, así es que yo creo que ha sido gente muy interesante. Eta pelikulari buruz, ez dizuegu gehiegi esango, ikusi eta gero nahi baldin baduzue zerbait galdetu edo kritikatu edo dena delakoa, pues hemen egongo gea, edozer gauza erantzuteko prest.